Ikusentzuleak kaixo eta ongi etorri egu bakoitzero moduan hementxe gaituzue gaur ere harira saioarekin eta debagoienean barrena hasitako ibilbidearen erdigunera iritsita gainera dagoeneko. Baierako herri nagusienaren txanda izango da gaur Arrasateri eskainitako saioa izango dugu eta gurekin dugu Maider Morras alkatea. Kaixo Maider, ongi etorri. Dira, 8 hilabete ezta, agintaldia hasi zenutenetik, zer moduzkoak izan dira? Onak. Hasieran ilusio handiarekin eta apur bat lurra hartzen hasiera baten, baina onak oso pozik gauz, oso pozik. Udalean esperientzia izan baduzu, baina lehendabiziko aldiz, alkate, espero zenuena izaten dabil? Gauza batzu bai eta beste batzuk ez. Ardura handia daukon lan bada. Eta, esaten dututena oso pozik nago, oso lan politxa delako. Bai, azkenien Mondrautar baten dako, bere herriko alkatia izatea, hore bada. Gobernu taldea, nola ari da lanean, talde berria da, batzuk esperientzia dunak, beste batzu berriak? Bai, batzuk jabaukien azkenian udalgintzan esperientzia, eskarmentua, eta beste batzuk ez, lan taldia da bikaina, zesango etzun nipa. Oso jende prestua da, oso motibatuta dagoena eta oso baliotsua. Zorionez bakoitza bere arloa oso ondo kontrolatzen dauena, eta harreman bikaina daukagunez, egisa esan da oso pozioz. Oposizioarekin, zer moduzkoa da harremana? Oposizioarekin azkenean gure borondatia izan da eredua aldatzea. Oposizioarekin zubiak eraikitzea eta harremanetan sakontzia oso garrantzitsua da. Eskatzen duten informazio guztira daukie sarrera, guk ez bezala bere garaian. Uste dugulako importantia dela, ez guk informazio eukitzia eurak ere bai eta herriak ere bai. Azkenean politika hon bat egin nahi baldin badozu, harremanak oposizioarekin onak izan behar die. Ze eraikitzeko modu bakarra da. Orduan, ematen diegu aukera aldun guztietan ekarpenak egiteko, batzutan egiten dituzte, bestatutan prentzan egiten dituzte, hori bakoitza beria, ezta? Baina guk horretan jarraituko dugu. Gure eredua da, oposizioarekin ahalik eta akordio gehien lortzea. Eta eurak eukitzea ahalik eta informazio gehien. EAJaren eta PSeren gobernuaren ostean dator zuena, horrek nola eragiten du? Ze zentzutan? Zerotik hastea da, nolabait esatearren, ez hainbeste. Harremanetan esan nahi duzu? Bai, edo pixka bat ezuek lanari ekin behar izan diozuenean pixka bat eskualdatze hori nola eman den, erraza izan den, zaildu egin duen, alderdi ezberdinak izateak horre agintean jardungo duzuenak. Egia da guk aginte hartu genuenien, ez genuela inolako trasbaserik jaso. Berrixen berri heldu ginen eta oso informazio gutxi jaso geuen. Eta apurka-apurka ikusi berri izan dugu zelan dauzen gauzak, ezta? Eta nola egin diren, eta ze puntutan zazen. Hori da galdetzen duztasuna goiatz? Bai. Bai, hori da, ez, berrixen berri hartu dudana. Tira, Boietxek Maider, zuei dagokizuen ez lehendabiziko inpresioiek, ez da izaten zabiltzan esperientziaren lehendabiziko impresio horiek, baina egin dezagun kalera, izan ere Eneko Azurmendi, Arrasateko berri emailea kalean ibili da, herritarrei galdezka, ea nola baloratzen dituzten agintaldiaren lehendabiziko hilabete hauek. Nola baloratzen daue Arrasatearrek udal gobernu barrixan jarduna? Guazen galdetzera. Onde ikusten dut, behintzat herrixan behar dauen aldaketei buruz, poliki-poliki badoie aldaketak itzen, oingo zezotazko nabaritu, baina nik uste mendik eta 4 urteko epe honetan aldaketa honak ingo ditxula, eta hori Arrasatentzat positiboa ikusten dut. Horrelako aldaketak nabaritzeko epe luzeagoak behar dira. Nik oraingoz ez dut aldaketarik nabaritu. Ez daukat informazio larri zer egindan azken 8 hilabetetan, nik esperantzan daukan kirolguneak hobetu ingo zabiela, eta horra eskua sartuko zabiela, eta itxiro danez ez daube ingo, Iturripeko eremu horrek biharra hundixak dauzka, ez dago seguru besta, ez dago segurtasuna bermatzen bezu mientzako, eta hor uste dut, bai dela urgentia eskua sartzia. Nik oingoz gutxienez tabernekiko euki dagoen tratua, horreko
aurrekoa baino beto, debiz esan da, bai. Bueno, ezin dizut esan zehazki, porque denbora gutxi darama eta ez dut ikusi, ez diot jarraitu bere lanak. Egia esan, ez da, muten olako epe motxien aldaketa esanguratzurik ikusteko, ez da epia, ez? Gehien bat, hilabete honetan egon garena, izan da aurreko hilabetitako fruituak hartzen. Orduen ikustot, emun biejako lagutxienez, beratzi hilabeteko epe bat, horre gongo ginak, ez, hemendik aurrera. Hoietek izan dira, Arrasateko kaleetan jaso bitugunak, Maider gehienek diote bakoiz dela oraindik, ez da, denbora gehiago behar dela, oinarridun balorazio bat egin ahal izateko. Irten da, Iturriperekin lotutako kezka edo eskakizun bat, hori gero kirol kontuak aipatzen ditugunerako utziko dugu. Agintaldiko plan estrategikoari buruz galdetu nahi nizun, duela gutxi aurkeztu duzue, zertan jarriko dituzue indarrak 4 urteotan? Arlo guztietan. Arlo guztietan jarri behar ditu indarrak, ikusten dan bezala plan estrategikoaren aurkezpenean arlo guztiak dira ikutzen dienak, bakoitzien egitasmo eta ekimen ezberdinak daz. Plan estrategikoak azkenean jasotzen dauena da, zer egin behar dan, nork egin behar duen, nola egin behar dan eta noiz egin behar dan. Noiz egin behar dien, kronologikoki, oso bide laguna izango da, dokumentu bat izango da, bai guretzat eta bai herriarentzat. Zela baiteko fiskalizazio bat eukitzeko bai herriak, ez? Guretzako lagungarria izango den dokumentu bat izango da, baina baita presio punto bat ematen dauen dokumentu bat. Azken finean, gure konpromiso herriarekiko hortxe plasmatzen da. Orduen garrantzitsua da, holako tresna bat eukitzia guk lan ondo egiteko, ez? Efikazia batekin eta 4 urtetan ikusteko nola dijoazten gauzak egiten, ez? Eta gero bestalde batetik, gureko neuk esatia bai, gure ereduak nahiko goe genuela oinarritzia bai hurbiltasunean, hau da, herritarrenkin daukagun hurbiltasun horretan, behin eta berriro esan dugu aurkezpenean, ez, udalaren ateak eta lehioak iraki behar diela, ez herritarra gure eratzeko baizik eta gu herrira irtetzeko, ez. Eta bide horretan garrantzitsua izango da auzuei emango jakien garrantzia, horregaitik plana aurkeztu da auzoz auzo, eta jarraituko dugu ariketa hori egiten ze oso aberazgarria izan da guretzako. Asko ikasi dugu. Asko ikasi dugu eta gainera uste oso ariketa ona dela, herritarraren parian jartzea eta beraiekin partekatzea nola ikusten dituzten gauzak, ekarpenak jasotzea, kritikak ere bai, eta danon artean lanketa hori egitea. Berriz, behin eta berriro praktikan jarriko dugun ekimen bat izango da, auzuetara joatia herritarrekin berbaitzen. Harrera ona izan du. Harrera ona oso ona izan du. Oso ona izan du, eta gainera, barkatuko estazu, baina asko balio izan digu ikusteko auzoek nola bizi duten beraien errealitatea. Eta nola auzo bakoitzak daukan bere nortasuna. Eskatu digute bai beste landa auzo batzuetatik joatia, ze hasieran ez zeuen aurre ikusita, eta joango gara noski. Tira, hain justu ere, plan estrategikoa dela eta herritar batek idatzi digu esanez, dokumentu horretako atal batetan bizitzeko herria deituriko atalean 2 gai botatzen dituela faltan. Bat da txakurren ordenantza eta berak horrela dio, gero eta txakur gehiago ikusten da kalean, asko eta asko solte, jendeak beldurra ere badia hainbatek, eta erasoak ere izan dira. Eta berak dio hain justu ere, ez larriak, baina pasaden urtean 2 jasan zituela. Garbiketa eta kaka jasotzetik aratago, txakurren zainketa arautuko duen ordenantza bat behar da dio. Indarrean dagoen legeari egokitutakoa eta gero, onartutakoa betearaztea. Ekarpen ona da, eta arrazoia dauka. Hau da, txakurrak gero eta gehiago die, Arrasaten batzuk badira ez da hoienak azkenian bere txakurra ondo zaintzen eta bere txakurrak egiten dituenak ondo zaintzen, batzuk ez danak, baina agian importantia da ordenantza bat egitea eta arautzea apur bat berak esaten dagoena, ez? Ez bakarrik txakurren kakak eta solte edo lotuta eruatia, baizik adibidez pipikanak nun dauzen, zer behar dituzten, edo nundik ibili behar dien edo nundik ez, bai, garrantzitsua da, ekarpen bezala ona da, ez da plan estrategikoan, ez dago plan estrategikoan, egia da puntualki bai egin ditugula pare bat gauzatxo, baina izen diela gauza gutxi, eta bai, ekarpen ona da, eramangot gobernura. Hori bat, beste bat ere bada. Kasu honetan, herriaren zaurgarritasun plana.
Aldaketa klimatikoa dela eta askotan aipatzen dira, etorkizunean gerta baitezkeen muturreko fenomenoak, lehorte eta uholdeak, beroaldi eta hotzaldiak, haizeteak, suteak, lurjauziak. Erakundeak hasita daude, konpromiso aktiboak hartzen karbono emisioak gutxitzeko, baina berak dio herri gutxitan aztertu dela non dituzten arrisku handienak eta Tolosaldeari egiten dio referentzia bertan egin nahi dira horrelako azterketak. Arrasaten sumatu daitezke batzuk, erreka estuak, erortzen diren ezpondak, landaretza, goitentzioko kableen azpian, berak Arrasatek arlo horretan duen zaurgarritasunaren plan baten premia ikusten du. Bai, izan liket. Egia da, hirigintza eta transizio ekologikoa eramaten duen sailak badabiela. Plan baten baino, azterketak egina daukola, behintzet eremu batzuetan. Eta horren adibidez, lehen aldiz elkartu gara basuen jabiekin, eta komentatu duzkue basua izten daudenien bere horretan hasten, horre garrantzitsua dela, zela baiteko suteen kontrako kortafuegos hauek egitea. Gero karbonoaren isurtzean badauzkagu plan batzuk urte etorkizunean azalera eziko ditugunak. Berdeguneak zabaltzea eta zuhaitzak landatzea oso garrantzitsua da, beruaren kontrako neurri bezala. Eta azterketa bat egitea, ez dugu azterketarik egin, baina bai dakigu zer dan, ze norantza hartu behar dugun transizio ekologiko horretan. Eta halakoak ere ez da, muturreko fenomen horiek ere bagintzat hartu behar direla, ez da etorkizunera begira. Bai. Aipatu duzu karbono emisioak gutxitzeko, babitu zuela, ideia batzuk buruan, ez dakite zerbait aurreratzeko moduan zaudeten, zentzu horretan, ze puntuta zaudeten, ze lanlerro izango dituzuen. Bueno, azkenean, karbonoaren isurketa horreitan alde batetik dago industria eta alde batetik dago norberaren edo herritxarra dauzkagun ohiturak. Hor, bere biziko garrantzia hartuko dauena bai izango da garraio publikoaren indartzea. Arrasate nahiko ondo konektatuta dagoen herri bada, baina hobekuntza asko behar ditu. Batez ere, bai, autobusen kalitatean, badakigulako ez dauzela oso ondo, eta bai, ibilbideak indartzearen prozesu horretan, ez? Adibidez, Bilbokin nahiko gaizki konektatuta gaude. Horrek ekartzen dau, gero komentatuko dugun, ez? Bus geltokia, adibidez, nun jarri behar dan, eta bakoitzak nola hartu behar duen konpromisua kotxiak ero eta gutxiago erabiltzeko, ez? Hor bagabitz eremuak lantzen, ia ber posible da kotxialik eta gutxien erabiltzea. Eta lehintzaldean, ez da, hemen Arrasatean kokatuta, badaukagu baita ere, ekiola. Nola baloratzen dituzue halako egitasmoak? Oso ondo. Ekiola bezalako proiektuak dira etorkizunean aukera emango duzkunak transizio ekologiko horretan aurre egiteko. Bai. Tira, hirigintza gaietara etorrita, proiektu batzuei jarraipen emango diezue, esaterako hortxe daude, Santa Teresa eta Donestebe portuko urbanizatzeko proiektu hor dago. Hori da injustu ere, 2024ko udal aurrekontuko inbertsiorik potoloena, ze puntutan dago? Bueno, badoi aurrera. Igo gaiuak ja martxan jarriko dira pronto, laster. Eta poliki-poliki badoia aurrera. Egia da, Eusko Jaurlaritzak emandako diru laguntza baten baitan dauen obra badala. Herritar batzuk onura bat jaso dute diru laguntza horretatik, beste batzuk ez. Adibidez, plan estrategikoa aurkeztu genuenean, auzo horretan oso ariketa interesgarria izan zen, zaitik auzo horri momentu horretan urbanizazio lanak asko inportajake, orduan hor badauz batzuk onura horri jaso dutenak zuzenean, beste batzuk ez, eta ointxe aztertzen ari gara nola bideratu azkenean herritarrek eskubide berdinak eta aukera berdinak eukitzea. Jose Luis Iñarrakalea berritzeko lanen lehen faserako ere 2 milioi euro dituzue aurre ikusita. Kasu horretan ze esku hartze aurre ikusten dituzue? Proiektua egiten ari gara, eta obra ez banabiloke 2026an hasiko da. Eta aldezarreko zuntz optikoa, kasu honetan zer geratzen da egiteko, duela gutxi izan da albiste, ez da, eta orain arte baino bizilagun gehiok egin dute eskakizuna, pixka bate bertara batzeko, noizko egongo da erabilgarri? Abuzturako. Abuzturako gauza da, hasiera baten 89 bizilagunek eskatu zutela zuntza bere etxeetaraino heltzea, eta orain 24 atarte gehiago daz, bizilagun gehiago daz, eskatu dutenak, orduan derrigorrez lusatu behar izan dugu kontratua.
Badakigu bizilagunentzako badala gehiago itxarotia, oso obra luzia izan da, larriko denborakoa, kontratua 3 urtekarako eman zan eta larriko denbora izan da, baina, pazientzia eskatzen diegu mesedez Alde Zaharreko herritarrei abuztuan egongo dalako ja obra zibila egin da. Gero operadoreak sartuko dira eta gero aukeri aukiko daueia basuntza behingoz eukitzeko Alde Zaharrien. Eskaera egindako guztiek, abuztutik aurrera izango dute beraz, horretarako aukera. Horretarako dago aurre ikusita bai. Mugikortasunera egingo dugu orain, TAO sistema, ez dakit, kasu honetan egin duzuen orain artekoaren baloraziorik, ondo ari den funtzionatzen, nolabaiteko aldaketarik egiteko premia ikusten duzuen? Bai, aldaketak egiteko premia badauko. Hasieran diseinatu zen TAO sistema oso komplikatua zen, gure usteetan, zaila ulertzeko eta nahiko alrebesa. Gero aldaketa batzuk egin dira hobetzeko eta herritarren beharrei egokitzeko, hala eta uste dugu momentu honetan ondion be badazela eskari asko dau, demanda asko dau eta protesta eta kexa asko daz. Orduan guk 3 ordenantza aldatuko ditugu 4 urte hauetan oinarrizkoak direnak, beste batzuk agian bai, baina oinarrizkoak direnak. Bat izango da terrazen ordenantza egingo dugu, behingoz tabernen terraza ordenantza, eta horren ordenantzan bai aldaketak egingo ditugu, eta garbitasunaren ordenantzan ere bai aldaketak egingo ditugu. Orduan, TAO sistemaren ordenantza parte hartze prozesu batetik hasiko da, jasoko dira herritarren ekarpenak, badaz auzo batzuk adibidez daukienak kale guztiak TAO sistema daukie batek ezik, kale baten dau eskerraldekoa da modu batekoa, eskumaldekoa beste modu batekoa, eta gauza horrek protesta asko ekartzen dituzte. Adibidez, badau jende asko isunak jasotzen dituena, konfunditu dalako. Gaizki ulertuak. Gaizki ulertu bategatik, ez? Orduan ordenantzak derrigortzen dau isuna jartzera, ez da nien besta justua, ez? Ze borondatia bai zendarritarren ordaintzea eta gauzak ondo itia. Horra gauzak zuzendu inbie die. Eta ekarpenak egingo die oingo urtean zier, eta 2025an aldatuko da ordenantza. Autobus geltokia, lehen egin diozu referentzia ez da, geltoki duin bat aldarrikatu izan duzu orain arte, heldu diozue gaiari, zalduspen geratuko da, kokapen berriren bat daukazue buruan? Hau herritarrak, hau parte hartze prozesu baten bitartez erabakiko dan gauza bada. Herritarrek erabakiko dute kokapena. Eta zen motatako autobus geltokia nahi duten. Autobus geltokia izan behar da duina, bai edo bai, hau da, izan behar da estalia, eukibidau bere komunun garbixak, haundixak eta egokituak, eukibidau aterpe bat, orain arte ez daukona, ze eurixa danian, gaurko egun bat bezala, edo izugarrizko berua egiten dauenean, ez da lekurik onena. Orduan, egia da, gure herrixak daukan orografiaren barruan, ez daukogula besta eremu oso asko autobus geltokia kokatzeko. Herritxarrek ikusiko dute. Guk gure laubide proiektuaren ondorioz lortu genuen zela baitero ordenatzia autobus geltokiak eta kaletik ataratzia hainbeste eta hainbeste autobus hartzen dienak egunero arrasatera, eta oin salduzpe ondo dauen edo ez, herrixak esango dau. Nere ustez, baina nere ustez, ez da ere mutxarra, beti be, ondo konektatu egoten baldin bada, luze doiezen auzuekin. Hor lanketa bat egin beharko litzake. Baina nahiko ordenatua da, autobusak errez irtetzen dielako eta sartzen dielako herrira. Oin, autobusen beraien konexioak, beraien kalitatea eta autobus geltoki duin bat, 4 urtetan, 4 urte hauetan bete behar dugu bai edo bai. Hor ikusita dago 2025-era, 2026-2027-ko. Eta ze aurre ikusten da zentzu horretan, herribusari dagokionez hainbat gorabehera izan dira, zerbitzua eskaintzen duen abanza taldearekin, nola dago gaia? Gu etorri ginenien gobernura, eusen problema batzuk esauzen autobusik, 5 autobusetik bakarrik ebitzen zati baten 3, beste baten 2, nahiko kaskar gebiltzen. Orduen, 2 aukera geuken, ero bertan bera utzi kontratua edo beraiekin negoziatu baldintza hobi hauak, eta bigarren aukera hau erabaki dugu hartzia, beste alternatibarik ez geukelako. Beste konpainia batekin, lizitazioa batera behar zan, komplikatua zan. Orduan, lortu gauen negoziazio horretan, ez dira egokixenak, orain dauzen furgoneta bus txiki hoiek, mailabiakoak, ez dira egokixenak, baina behintzet bai ematen dutzi herriari behar duen zerbitzua. Honekin batera,
lortu dugunan guk nahi genituen erosi 2 autobus, baina bat bakarrik erosteko aukera izan dugu, zetik merkatuan ez dauz gure herrirako egokituta dauzen busak. Gizurra ematen du, baina ez daz. Ezin dituzu erosi. Ez dauz merkatuan. Ez dira fabrikatzen eta gainera dasenak bigarren eskukuak dauzen egoeratan. Baina bai lortu dugu bat eta ekainerako etorriko da. Zer zailtasun ditu, zentzu horretan Arrasate moduko herri batek? Oso aldapatxua dela. Oso aldapatxua dela, asko ibiltzen dela eta behar da oso txikia, baina era berean behar da rampa bat, gurpildun aulki batez hartzeko, ero errekautan dabitzenak karrua sartzeko, edo dauko berezitasun batzuk, txikiak behar dute izan, batez ere makatzena bueltia emateko, eta daukie kilometraje pilua. Horbe bai lanketa bat egin behar dugu. Ikusi behar dugu, auzo bakoitzean, zenbat pertsonak erabiltzen duten autobusa, noiz, eta ze ezaugarri dauzkaten pertsona horrek. Eta horren arabera, posible da, urtietan, hemendik eta urte bat bira, ibilbideak aldatzea. Tira, Bidegorri sarea, osatzen joateko asmorik badaukazue, zatiren bat egitea aurre ikusten da? Bai, danak. Bidegorriak, bueno, danak, ezin izango ditugu danak egin, baina bai loturak egin behar die, bai edo bai. Lehentasunik ero finkatuta badaukazue? Ez, ondionez. Oraindik ez. Tira, baipatu digu dagoeneko hainbat eta hainbat kontu, hainbat eta hainbat proiektu, baina herritarrei emango diegu hitza berriz ere, ea, beraiek zer aldatu edo hobetuko luketen herrian. Zer aldatuko edo zer hobetuko lukete Arrasaterrek herrixian, nun ikusten daue biharra handixena? Ni espazio naturalak berrizkuratuko nituzke. Adibidez, erreken beredak, aprobetxatu aldira, bankoak jarri, Santa Barbarako ate estankea eta zaindu gehiago espazio horik jendea balekuak egoteko eukitzeko hemen naturan artean, hemen herrian. Trafiko aldetik plangintza bat itxeko beharra. Uste dute hemen erdiko gune honetan oinezko jemun jakuela lekua, baina hori zabaldu inbidala. Bai auzuetara eta bai hemen inguruko errabaletan be kotxe asko dago indiokan. Eta kotxe horreik atara inbidie bidietatik eta oinezkoei lekua emun, bizikletei lekua emun eta mikromobilidadeko proiektu bat egin. Ikusten dut gaztiendako bat ezbe aldaketa ondixak behar dauela, bai egunez bazein gauez, eta oingoz Arrasate oingoz bat ezbe gauez nahiko triste ikusten dut, eta aldaketa nabarmen bat inbiko leukiela nik uste dut. Umientzako aterpiak denbora txarra daunerako. Denbora txarra daunean arzte guztu egiten da, eta umedanak etxean geratzen dira. Eta hor adibidez, falta direla aterpe ludikoak. Aterpe ludikoak dirua, gazto barik ez da izela izan sinema bat, aterpe ludikoak umiak egon daixen kanpoan eta jarritu daixen bizirik neste denbora txarra izan, ero negua izan. Adibidez, otan kontua, toki askotan parketia ezinezkoa da. Nesta ota egon, ondikan ezinezkoa parketia ez dakit. Geroz eta lokal huts gehiago daude herrian eta eraberean etxebizitza arloan sekulako beharra dago. Beraz, uste dut begi bistakoa dela udalak edo dagokion instituzioak erraztu beharko lukeela lokal horiek etxebizitza bilakatzea. El hecho de que los bajos se transformen en viviendas. Tira, Maider, batera bira, hainbat proposamen, gu mugikortasun kontuetatik gentozen, eta justu ere, trafikoa izan du hizketa gai, ez da emakumezko batek, berak dio erdigunean, eman zaiela lehentasuna oinezkoei, eta eskatzen du nolabait ez da inguruko errabaletan ere, alako dinamika bat edo funtzionamendu bat martxan ipintzea. Mikromobilidadeko proiektu bat ere aipatzen du. Bai, hori dauko, bai hildo horretan eta... Hori da ideia. Bai, hori da ideia. Hori lehen komentatu dutzuten bezala, laubide proiektua aurkeztu genuenean gari bai etorbidea oinezkoentzako egiteko, hori izan ideia. Hau da, irabaztia oinezkoentzako lekuak. Egia da, hasiera baten herritarrak ukidauiela nahiko retizentzia, kotxeak ateratzeari, baina oin gero eta gehiago eskatzen duzkue eukitziak kaliak nun ibili lasai umiekin, eta pertsona nagusiekin baitza ere, eta horrutza joango gara.
horrutza joango gara, bai. Espazio naturalak berreskuratu eta zaintzeko proposamena ere egiten zuen beste batek? Bai, komendeta zauen berak erreken arrabalak, ez da, eskinak. Egia da, hor proiektu asko jaso izan ditugula, eta ekarpen asko, ez, garbi mantentzia, eta, erabilgarri egitea, dauz, errekaren zati batzuk posible dela hori egitea, beste batzuk ez. Beste batzuk ez, etik aste honetako euriak etorten dienean ezinezkoa da erabiltzea, oso arriskutsua da. Guk ez dauko beste leku batzuetan bezala ribera undixia, oso estua da. Orduen gauza bada ondo mantentzea eta hori, baina gero horrek egokitzea gu hortik ibiltzeko komplexua da. Baina naturguneak berreskuratze horretan, bai dela gure helburua eta plan estrategikoan badago, da Etxezarreta eta Santa Barbara eta Monterron parkeak ondo konektatzia beraien artean, ez fizikoki, baina bai ibilbide bat egitea. Etxezarretan baita jardin botanikoa datorren urtean egokituko da, eta hanben lanak egingo dira gero eta erabilgarriagoa izateko. Gazteentzako aldaketak eskatzen dituenik ere bada, gauez batez ere Arrasate triste dagoela dio. Bat zatoz? Bat nator, ez dakit zer esan, nik uste batzutan triste dagoela eta beste batzutan ez dagoela triste. Baina egia da egon dien politikak ez die sustatu hainbeste gaztientzako gauaren hori ez, bizi pos hori ez da egin oin arte. Printzipioz guk hor ordenantzetan hostelariekin hitz egin izan dugu, bai egun batzuk aldatzeko eta utabar gauza batzuk egiteko eta ekimen batzuk sustatzeko, horretan gabitz, harreman ona daukagu, ez daugura esan hemen ezer berezirik egin biogunik, gai horretan, baina, bai aisialdiaren inguruan, bai gauzen arduratuta gaztien eta batez ere nerabien aisialdi horrekin, eta sustatu nahi ditugu aisialdi beste mota batzuk, eta herrian gelditzeko aisialdi horrek. Neska horrek ondo esan duen bezala adibidez, badakigu eta demanda bat izan da gaztientzako, eroia nerabetxuentzako aterpeak kartzia edo sortzia. Hor zeharkal estalian jarri ditugu banku batzuk, ez dakit konturatu zaren edo ez, baina poliki bagaitz aktuazio txikitxo batzuk egiten, eurak egoteko jarritxak kuadrilan aterpe baten azpizien. Segia da eta ez dauzela isa aterperik herrixan. Eta, beste proposamen bat ere, lokalak etxe bizitza bihurtzeko? Bai, hor ordenantza badaukagu horretarako. Lehenengo lokalak euki behar dutena da nahikoa metro karratu eta baldintzak etxe bizitza izateko. Zan nahi dut, lehio bat daukan lokal bat ezin da etxe bizitza izan, zatik hirigintza arauak esaten dutzue, sukaldiak euki bidauela lehiua, lobelak euki bidauela lehiua, hor badauz hainbat ezaugarri bete behar dienak. Leku batzutan posible die lokalak aldatzea etxe bizitzara, beste batzuetan ez. Aldezarrian adibidez ez dautuzte posible danik, ez behintzet almendra, hiru kalietan. Berez aurrikusita dauelako merkataritzarako. Beste gauza bada, ze ekimen edo ze plangintza daukagun merkataritza sustatzeko. Ze horbe bere biziko alainak egingo ditugu. Zeintzuk? Lehenik eta behin jasi gara fiskalitatea aldatzen. Hau da, denda bat zabaldu nahi dauenak, eukiko dau 3 urtetan alokairua finantziatuta, adibidez. Baita, saiatzen ari gara, sare bat egiten, sare bat egiten, jabe eta denda jarri nahi dituzten ekintzaileekin. Pankomunidadearekin behitz egiten ari gara, ia ekintzaileak zelan sartu utzik dauzen lokaletara. Eta, lanean gabitz, ez da, oraindik ez dago emaitzaik emango ditu laster, baina lanean gabitz horretan. Zein degoera? Lokal asko daude utzik gaur egun? Bai, begistan dau. Aldezarrekoak eta bai, saia da. Gaur egun ez da bakarrik udalak egin dezaken lana edo ekintzaile batek edo jabe batek. Egoera, merkataritzaren egoera ez da ona denda txikientzako hori agerian dau. Erraztasunak eman behar dira.
Bai, erraztasunak eman behar dira. Eta batez ere hirigintza eta fiskalizazio ikuspuntutik. Tira, etxe bizitzen gaia aipatu dugu, ez da, komertzioetara etorri aurretik, eta hain justu ere, herritar batek idatzi digu Mersebarietako cohousing proiektuaren berri jakinguran. Hortxe ez da, Mersebeetako ikastetxe izandakoan, eredu hori ezartzea da ideia, horretan diharduzuelanean zein puntutan dago gaia? Begira, guk cohousingaren La Mercedeko eraikinean egin nahi duguna da zerbitzu publiko bat. Eta gure buruan dau momentu honetan gazteentzako alokairuzko etxebizitzak egitea, beharra handia daukagulako. Etxebizitzarekin izugarrizko arazoa daukagu Euskal Herrian. Eta Arrasaten izugarrizkoa da. Oso zona tentzionatua da. Alokairuak oso garestiak dira eta ez dau alokairurik. Orduan, gazteentzako emantzipatzeko ikusten dugu egokia izan leikela La Mercedeko zati bat. Eta bestea, pertsona nagusiei bideratuta izango litzake gure eredua. Horretarako, ja kontaktuan gauz Eusko Jaurlaritzarekin alde batetik eta beste alde batetik Aldundiarekin. Oin Fasan hastien bertan egon dira Gladys Fernandez eta Jasone Giraldo Usurbileko eredua ikusten. Eta horretan gabitz. Bai. Kasu bietan, bai gazteentzako, bai adinekoentzako etxe bizitzak ateratzea izango litzateke ideia. Bai. Eta zenbat etxe bizitzari buruz? Momentu honetan dauz 60. 60. Bai, posible da gehiago eukitzea edo gutxiago. Obra eta arkitektonikoki planteatzen da planteamendu horren arabera gutxiago edo gehiago izan lehizke. Baina hori da ideia, bai. Tira, arlo fiskalari dagokionez, merkatariai zuzendutako zertzelada batzu aipatu dituzu, zuen apustua da progresibitatea martxan jartzea, ez da, hori da zuen apustua, zergak eta tasak igoz, eta ezintasunak dituztenei hobariak eskainiz. Bai, gertatzen dena da, orain azkenengo arau fiskalak aldatu izan ditugunean, ordenantza fiskalak aldatu izan ditugunean, ez duzko astirik eman, sakoneko azterketa bat egiteko zetik. Progresibitateak lan asko ekartzen dau. Progresibitatea aztertzea eta aplikatzeak lan asko ekartzen dau. Baina poliki-poliki hortan sartuko dugu. Hau da, gutxien daukonak, gutxiago ordainu ebide dau. Eta ezin dauenak, hobariak eta salbuespenak eduki behar ditu. Hori izan da gure politika, hori da gure politika. Feminismo erdigunean jarriko duen gobernua dela diozue, eta horren erakusle da, justu ere horretarako sail bate propio sortu izana. Zein da lehentasuna arlo horretan? Lehentasunak die 3, printzipalki. Edo 2. Bat dator emakume txokoaren leku aldaketarekin. Bigarrena da, leku aldaketa horrek ekarriko dauen salto kualitatiboa. Ni beti esan dut, gure herria aintzindaria izan da feminismoan. Urtietan gelditu da apur bat horreztan bai baten, eta nahi dutzagu indar berezi bat eman. Eta indar berezi hori etorriko da barruko baldintzen aldaketakin, hau da leku aldaketa batekin, eta baita baliabide pertsonal eta ekimen bereziekin. Aratago eramango gaituztenak, ez? Esaten da, Eba Buineko oso ondo esaten duen bezala, pasatuko gara emakume txokotik etxe feminista batera. Eta gero oso lan hildo hirugarrena da garrantzitsua inoiz ez dana egin, da LGTBI kolektiboarekin politika bereziak egitea. Ebak esaten duen bezala, ahaztuak izan direnak, zor bat historikoa daukagu kolektibo horrekin, eta behingoz ordua da lanketan hastea. Orduan, diagnosi bat egin behar dugu, azterketa bat, gu formatu behar gara, eta gero formazioak eman behar ditugu. Hasi bigaraia, pausoak ematen aurten. Orduan emakume txokoak kokaleku berria ez ezik, giza baliabide eta ekimen gehiago izatea da ideia. Salto kualitatiboa ibatu duzu. Hori da ideia, bai. Eta kokaleku hori dagokionez, baduzue, punturen bate... Dauzkagu hor kokaleku pare bat, izan leike ondionez dago ziurtatuta tren geltoki zaharra izatea. Mugimendu feministak ikusi ditu lokalak, bertako langileak ikusi dituzte lokalak, eta hor gabitz azterketa, hirigintza azterketa baten zai. Eta, bueno.
Eta noizko nahiko zenukete hori realitate bat izatea? Hemendik eta 3 urtetara. Hemendik eta 3 urtetara. Izango da. Denbora behar da beraz oraindik ere. Gauza guztietarako goiatz behar da etxe horretan denbora asko. Nahi baino gehiago. Nahi baino askoz be gehiago. Zeka askoin nahian sistema oso garantista da. Orduen behar dira bere denborak lizitaziorako, lehenengo baldintzak jartzeko, gero enkantera ero konkurtsora joateko, gero hori esleitu behar jako, orduan horrek eramaten dau denbora asko. Horixe bera ipatzen zuen, joan zen astean Gariko Itziturbe Aretxabaletako alkateak ere hori dela ez da, berak alkatetzan dagoenetik ikusten duen gauzetako bat. Tira, Otsaioko osoko bilkuran hau batez onartu duzue, bigarren bizikidetza eta aniztasun plana, zer da horrekin lortu gura duzuena? Honekin lortu nahi duguna da, aspaldi kolektibo ezberdinak eskatzen ari ziren politikak herri hau bere aniztasunetik gobernatzeko edo bere aniztasun horretan politikak egiteko. Orduan 16 ildo ezberdin daukon plan bat da, 24 ekimen konkretukin, eta bere biziko garrantzia dauka orain atera behar dugun postua dela aniztasun teknikariaren postua. Arrasate oso anitza da, oso plurala da, eta behar ditu politika konkretuak aniztasun honetan. Eta horretan datza. Ekintzaren batzu edo aipatzeko moduan zaude? Printzipioz, lehenengoko gauzia egin behar duguna da, kolektibo hauek lanean jarri, azkenengoz mahai bat sortu dugu, eta mahai horretatik aterako dien ekimenak dira. Baina, hori planean bertan badauz, baina landu egin behar dugu, norutza joan eta nola aplikatu behar ditugun. Euskarari buruz ere galdetu nahi dizut, hain justu ere Euskararen plan integrala garatzeko eta Euskara zeharlerro izateko konpromisoa ere hartu duzuelako. Zein da konpromiso hori nola gauzatzeko asmoa duzue? Gu konturatu garena da, bada 1998an hasi ziren egiten ikerketak Euskararen erabileraren inguruan, datuak ematearren, eta 5 urtetatik behin egiten da olako azterketa bat. Orduan, azkena izan zen 2021an ez nabil gaizki, eta ikusten da arrasaten joera badala euskeraz hitz egitea. Baina ikusten da honek gainpuntu bat egin dagoela, eta hori beraka hasten garela. Egia da, eta datuak uste dodiela, buruz nabil, baina helduak 9% hitz egiten du bere artean euskeraz, eta gaztiak aurrak 27%. Ordein hor badau lan bat, adibidez, arrasate euskaldun dezagun eta geikek badabil esaten hor lan bat egin behar dela. Orduan, hor politika bereziak behar dira, eta indar berezi bat jarri behar da, orain arte ez dana egin, bai etxe barruetan eta bai kanpuan be bai. Etxe barrua aipatu duzu eta injustu ere herritar bat, arrasatear bat, alkate denei egiteko galdera luzatu ziguna eta horrela dio. Zenbateraino erabiltzen da Euskara udaleko lansaietan barne komunikaziorako eta ze bitarteko erabiltzen dira Euskara ulertzen ez dutenekin? Zorionez, gure udalean danok ulertzen dute euskeraz, langile guztiek. Oso gutxi dira hitz egiten ez dutenak, eta gero udalbatzan, zinegotzi guztiek dakigu, ulertzen dugu eta dakigu euskeraz. Guk dana euskeraz, udal gobernuak euskeraz funtzionatzen du, esklusiboki euskeraz. Eta sailekin be bai euskeraz hitz egiten dugu. Oso euskaldunduta dauen udal bat da. Udalean sortu duzuen sail berrietako bat belaunaldi artekotasuna da, kasu horretan nola eragin gura duzue arlo horretan? Konturatu garena da, alde batetik, nerabeek, batez ere eta gazteek behar dutela sail konkretu bat orain arte egondan bezala, gazteria saila, baina konturatu gara baita ere, izugarrizko herritar kopurua dauela, 60 urtetik gora, oso aktibo. Oso aktibo, herri honetan. Oso elkartuta dauz, eragile asko dauz, eta behar dituzte politika konkretuak beraientzako. Orduan, sail honen buru da Gladys Fernández Urigar, eta bere lana da kohesionatzea apur bat beraiek eskatzen dituzten demanda guztiak, horretarako kontseilu bat sortuko dugu,
nagusien kontseilua izango dana, eta bertan eurak esango dituzte, gutxi gora bera bagabitz lanien, ez da oraindik sortu bere horretan instituzionalki, baina oso kontaktuak gaz beraiekin, gauza asko egiten ari garelako elkarrekin. Nagusien astea antolatzen ari gara, jubilatuen martxa bebai Arrasatetik pasatuko da, aurten, oso garrantzitsua bebai urtietan eskatzen ari ziren desfibriladoreak jartzea herrian zehar, eta orain jako kapenak zehazten ari gara, bernon izango dien, beraiekin kontaktatu ditu, beraiek bere biziko zerbait esateko daukie, bai edo bai, aber nun ikusten dauen eurak, euren kolektiborako, oso bakoitzien jarriko dalako bat, eta jende asko biltzen dan lekuen, eta elkarlana ona da. Baina, klaro, behar ditugu politika beraientzako, eurak oso ondo esaten dauen bezala, ez dauz jubilatuta daz, baina gora begira ez daz, orduen gauza asko daukie emateko herriari, eta nahi dute, oso motibatuta dauz, orduen bere biziko garrantzia muten dut zau horrei. Baina ideia ez da orduan gazte eta helduen belaunaldiak elkarrekin hartu emanean ipintzea edo horretatik ere egon daiteke? Egon daiteke olako proiekturen bat ere badauko buruan, baina ez da helburua. Helburua da gaztiak eukitzia beraien beraientzako politikak, adibidez gaztetxoko berri bat behar da Musako, lan eta ja bagabitzore horretan lanian lokal berezi bat jartzeko, hori da alde batetik behar dutena, eta nagusien kontseiluak behar dituzte beste gauza batzuk. Tira, egin dezagun orain kiroletara, eta ez nago ahaztuta nola hasieran entzun ditugun inkesta horietan, emakumezko batek zioen Iturriperi buruz, ikusten duela ez da, urgentziazko eskuhartze baten premia duela, segurtasun aldetik ere arriskutsu ikusten duela berak. Zertan zer egin duzue orain arte Iturriperi dagokionez, zer eta noiz egitea duzue buruana? Bueno, guk Iturripe gobernu hartu genuenean, konturatu ginen Iturripen esaten zana, baina askoz be gauza gutxio behin da zeuzela. Aurre proiektu bat egin hauen, baina, aurre proiektu bat besterik etzan. Orduan, etzeuen ez hitzarmenik bertako lurrak ez dira guriak. Izabidearenak dira, orduen Izabidea fundazioarenak dira. Orduan, etzeuen ez kontraturik beraiekin, ez ezer. Orduan, berrixen berri hasi behar izan gara proiektu horrekin lehen bailen. Orduan, guk nahi duguna da, baliabide ekonomiko asko gazteu behar dienez bertan, gure ganatu nahi ditugu lur horreik. Eta hori egiten dugun bitartean, pleguak atarako dira, ja proiektua egiteko. Proiektua egiten danean, obra lizitatu egin behar da. Hau da, izan behar gara argiak herritarrekin. Iturripeko kiroldegia ezin da urte baten jaso. Ez dauelako administratiboki, administrazio prozedurak ez dutzu izten alako askar mugitzia, dagarik esaten zauena. Lehenengo egin behar dozuna da jarri ze ezaugarri behar diren, zer dan nahi dozuna, hori plegu batzuetara pasatu behar da, plegu horreik irten behar dire konkurtzora, konkurtzoak ero esleitu egin behar da, honek denbora batera ematen du. Iturripeko proiektua ikusiko dugu, eraikitzen 2027an. Bien bitartean, konturatu gara mantenu arazo izugarriak euke ditugula. Hau da, dauzkagun azpiegitura, kirol azpiegiturak, bai Iturripekoak eta bai Musakolakoak, ez dauz ondo. Ez dauz ondo, ez dalako mantenu lanik egin. Orduan, mantentze lan horreitan bagabitz. Lan asko da, adibidez, atletismo pista konponduko da datorren urterako, uharkapoko ordutegiak luzatu ditugu, zar gehiago egin dugu. Bagabitze material berria sartzen gimnasioan, bagabitz gauza asko egiten. Mantenua beharko da, eta dirua gastatu beharko da. Mantenuan, esate zuten bezala goiatz, zintzuak izan bigara herritarrekin, eta esan Iturripeko kiroldegia hasiko garela. Obrak ikusten 2026an, eta obrak bukatuko dira 2027an, eta bien bitartean irtengo da kiroldegiko konkurtzua. Kiroldegiko proiektua egingo da, bien bitartean, gure legislaturako azkenengo 2 urteetan. Hori herritarrak nahi baldin badu, webunean dauka, zelan egin behar dan, noiz egin behar dan, eta ze zailek egin behar duen. Galderetarako, hortxe gauz erantzuteko. Baina proiektu oso handixak die. Oso handixak, diru asko behar dutenak, sorpetuko gara,
Bai, garrantzitsua da herritarrei esatea sorpetu egin behar garela, ze milioikadak eramaten dituzten proiektuak dira. Hori kirol klubak badakite, erabiltzaileak eta kirol klubak ere badakite. Lehen da bizi Iturripe eta gero Musakola. Bai. Eta eraikin berririk jasoko da edo gaur egungoetan egingo dira egokitzapenak, Iturripekoan adibidez? Ez, eraikin berria izango da. Eraikin berria izango da. Eta frontoiak eraldatuko dira baita. Eta Iturripe aipatzen dugunean, ulertzen dut aurreko eremua eta ere kontuan hartzen direla, ez da? Eraikina bera baino gehiago da. Aurreko eremua, frontoia... Bai, hor begiratzen ari garena da, kirol klubekin hitz egiten ari gara, zeintzuk eta gu detektatzen zeintzuk dien eskatzen dizkiguten baldintzak eta bakizu gertatzen da, daukagu herri bat, kirol pilo bat egiten dela eta kirol azpiegiturak ez daue ematen halako demandia betetzeko. Izugarria da. Ezin duzu imaginau zenbat jende dauen kirola egiten baldintza eskasetan. Orduan, oso ondo diseinatutako gune bat izan behar da. Aipatu ditugu nagusiki Iturripe eta Musakola, uharkaperi ere aipamentxo bat egin diozu, mojategi hori, ez dakite aipatu dituzunez gain besterik aurre ikusten den bi gune horietarako, uharkaperako, mojategirako, atletismo pista esan duzu. Mojategin ez, izango da kiroldegia bera. Ados. Eta aipatu ditugu azpiegiturak ez da nagusiki. Mojategin bai egingo dana da atletismo pista konpondu. Bale. Aipatu ditugu nagusiki nioen moduan azpiegiturak, baina kirol herria proiektua jarriko duzue erdigunean. Zertan oinarritzen da proiektu hori? Aipatu duzu, Arrasatean kirol asko egiten dela zorionez. Bai. Kirol herriak zer esan nahi dauen? Kirol herriak esan nahi dau. Puntraka dauen lekutik, Musakolara bidegorri bat egon behar dela. Pasiuak, jende nagusia eta pasiatzeko guneak egokitu egin behar direla. Mendira fateko errestasunak eman behar direla. Kirola dezentralizatu egin behar dela, hau da, kiroldegiko monitoreak irten behar dira auzoetara pertsona nagusiei ematen, batez ere pertsona nagusiei, dala gehien eskatzen dutenak, zerbitzuak, gimnasia klasiak, yoga, gure dana. Kirol herria da, kirola egiteko aukerak ematen dituen herria, ez bakarrik azpiegiturak. Eta kiroletik kulturara, martxan daude ez da, Kulturola eta Joan Artzamendi musikaetxea, zer moduz, ari dira funtzionatzen? Ondo, gertatzen dena Kulturola bere horretan behia txiki gelditu jakula. Ze hemen ez da emoten, baina Arrasaten eragile eta kolektibo asko dauz orionez, bai kulturan eta bai kiroletan asko, eta, funtzionamentu ona da. Nik esango nuke ona dela, baina dinamizazio lanak derrigorrezkoak dira. Ze badago bakoitza bere aldetik, eta beharko dana da, guk uste dugu behar dana dela, zela hori guzti hori dinamizatzea, hobetzeko, eta daukagun kultura, eta daukagun kultura horren belaunaldi artekotasuna bermatzeko. Tira, Kulturola euneko eunean, dagoela ulertzen dut, hori seinale ona da, baina esan duzu txiki geratu dela dagoeneko, horri soluzioren bat edo baduzue buruan, realitate horren aurrean? Ondionez, baina pentsau biko. Pentsatu beharreko zerbait izango da hori ere. Tira, eta bien bitartean, eraberritze premian dagoena, Amaia Antzokia da, ze esku hartzea aurre ikusten duzue? Integrala. Urten ginen azkenengo aldiz prentzan baita, zoritxarrez jauzi da, baina zorionez gertatu jaku legislatura hartu eta hilabetera. Mantenu falta baten ondoriozko egoera bada, ez da sentimoik sartu bertan, azkenengo urtietan, eta oin dago egoria badauen bezala. Orduan, azterketa teknikoa egina dago, hartatuko da osorik, hau da, egon gara eragileekin hitz egiten, nola egin, edo satika, edo ez satika, ez egingo da osorik. Informeak esaten dago oso argi eraberritu behar dela kompletuki. 2,6 milioiko aurrekontua daukagu mai gainean, ez dela broma, eta garai baten itxita egongo da. Zenbat denborako obrak izatea aurre ikusten duztu edo ez dago esaterik oraindik? Esaten dut, ezin jo dut esan, zaitik ondion hori dau kalkulatu barik, baina urte bete baino gehiago bai. Eta noiz hasteko asmotan? Uste dugu hasiko direla obrak 2 urte barru. Berriz ere, prozeduzu berdina.
behar dugulako egin. Hau da, zer nahi dugun, zeintzuk dien eskatzen diogun baldintzak, pleguak atara, plegu horiek konkurtsora atara, konkurtsoa esleitu, bere denbora eramango dugu. Lehenbailen hartu dut zau, lehenbailen hartu behar dut zau, ze gure dauketzako oso gune kultural garrantzitsua da. Bien bitartean, segurtasun neurriak diela eta forua laureunekoa da. Eta lanak martxan jartzen direnean, aipatu duzu, itxi egin beharko dela, denbora tarte horretan non aurkituko du aterpeak gaur egun bertan izaten den kultura eskaintzak? Horretan gabiz buru belarri, astero. Aber zer enbiun, hainbeste kultura eskaintzakin. Topauko bidea. Edo zein kasutan hori da ez da, izan ere Amaia, Antzokia aipatu dugu, bertako kultura eskaintza, baina zuen ideia bada kultura eskaintza zabala, anitza eta deszentralizatua izatea. Konta iguzu? Bai, begira, honek aukera bat ematen duzku. Deszentralizazioa da kultura herri erdietik ateratzea beste leku batzuetara, beste auzuetara. Zorionez, zoritxarrez, Amaia Antzokia itxita dagoen bitartean, nunbaiten sartu beharko ditugu kulturrekintzak. Eta honek, behitu, deszentralizazio horretarako aukera hundixan gutuzku goiatz. Tira, orduan pixka bat idei horri begira, ariketa egiten hasteko moduan, ez da? Amaia Antzokiko lanakia aitzaki hartuta. Ideiak baldin baukotzu esan, Proposatuko dizuegu zerbait bururatuz gero. Tira, hirugarrenez kalera irten behar gara, izan ere jakinek izan dugu, Arrasatearrei zer gustatzen zaien, beraien herritik, eta ona hemen, Eneko Azurmendik kasu honetan jasotako erantzunak. Zer dako hona Arrasatek? Zela ikusten daude Arrasatearrek herrixa? Ondo, pentsagat. Bai, herri lasai bat pentsatat dela Arrasateta. Arrasate asko aldatu da azken urteetan. Gaur egun oso ondo dago. Bueno, uste dut herri garbixa eta lasaixa dela eta ondo bizi dela hemen jentia eta posi. Nahiko lasai ikusten dut. Garbitasunian zerbitzu asko daukola ikusten dut, eta horrek positibo ikusten dut herrixantako. Uste dut, hemen erdigunien, inan oinezkuentzako guniak, umientzako guniak, bai Biterin, bai Zaldibarren, ondo dauzela. Eko bulebarra uste dut asertaua izan dela, eta adibidez, Arimazuri aldian, indan oinezkuentzako lehentasuna emun, bidegorrixa, uste dut horreik ondo ina dauzela, eta, zer esanik ez, bidegorri bat behar dula Arrasaten aldenik zeharkatuko dauena, hori beharrikatuko nauke. Tira, Maider, pozik daude, Arrasatearrak, herri lasaia ere badela badiote, etzain niri herri txiki-txikia denik iruditzen, baina tira, lasaitasune puntu hori ere topatzen dute, bertako herritarrek, ez dakite zer komentatu nahi duzun horrentzundakoen bueltan? Azken finean badauko danetik, lasaia da, baina, estatuk esango dutu ez da lain lasaia. Egia da dela herri txiki hiri herri, eta horrek ekartzen dau bere onurak eta bere hori ez. Baina uste dut, jendearen txipa aldatzen ari dela gero eta herri erosoago baten bila, ez? Ez kotxerik gabekoa, ez, baina eremuak gero eta gure ganatzeko, ez? Pertsonendako egindako eremuak eskatzen diela. Eta horretan ideia asko dauz, gure hirigintza zinegotziak ideia asko dauzka horretan. Bai, eta gure mikrofono aurrean hitz egitera animatu direnen partetik ere, ikusten da, ezta, baloratzen dutela eta eskatzen dutela, ezta, norabide horretan jarraitzea. Entzun dugu baita ere, herri lasaia eta garbia, eta beste batek ere bazioen garbitasunean zerbitzu asko daudela. Garbitasunean zerbitzu asko dauz, oin aldatuko da zerbitzuen zati batzuk, aztertzen ari gara ze lekuetan garbitzen den asko, eta ze lekuetan ez hainbeste. Egia da baita ere, eta horrela ainjugauen legealdian, egingo diela kontzientziazio kanpainak, zetik ez da garbitzen dana, baizik eta zikintzen dana. Eta bada herri zikin bat, eremu batzuetan, asteburuetan batez ere, eta hor lan handixa dago egiteko.
Ordenantza, ointxe aldatuko dugu zerbitzuaren zati batzuk, esaten dutzuten bezala, eremu batzuk aldatuko die maiztasuna eta aldatuko da baita ere, nik uste gauza bat importantia dana dela, leku batzuk garbituko dira eskuz. Badauelako jende asko kexaka, makinak zarata asko ataratzen dauela. Orduen, froga batzuk egin izan ditugu, azkenengo 8 hilabetean froga batzuk egin ditugu, eta gune batzuk, segun ze ordutan eskuz garbituko dira. Uste dugu aurrera pausu garrantzitsua dela. Eta horretan gabitz. Bain nahi dugula, hobetzia garbitasunaren asuntua. Orain arte gauza gutxi da. Ez da zerbitzu asko ipintzea bakarrik. Da jentia kontzientziatzea esteixen zikino. Eta ordenantzai dagokienez? Horre berritzeko asmorik badaukazue? Bai. Azkenean, garbitasun ordenantza egina izan zen, ez hainbeste garbitasunerako, baizik eta adierazpen politiko batzuk gaitzetzi eta ikusi esteixien, ez? Eta guk horri buelta bat eman behar dotzau. Hildo horretatik, herria izan behar da garbia, baina garbia ez bakarrik zentzu baten, garbia zentzu guztietan. Orduan, adierazpenak momentu baten egon leizke ondo edo txarrau, baina ez dira garbitasunaren kontu bakarra. Eta ordenantzak aipatu ditugula, terrazen ordenantza egiteko asmoa ere adierazi duzu. Lehentxeago, zer jasoko du, zer hartuko du kontutan ordenantza horrek? Ordenantza hau hasieratik haindu geuen ingozala, orain arte ekarpenak jasotzen ari gara, ostalariekin egon gara, bizilagun batzuekin bebai egon gara, eta orduan hor uztartu behar dozuna, bi gauza di, alde batetik bizilagunen eta herritxarren espazioak errespetatu egin behar dira, batzutan ez gara konturatzen, baina adibidez, mai bat egoten denean pareta bati pegauta, urritasun ikusmena ez dauken pertsona batek, ja ezin da handik pasa, ez dakielako desorientatu egiten da, orduan, alde batetik edukazioa, eta ezitze punto bat egon behar da, baina ez alde batetik bai aisialdia garantizatu behar da. Orduan, bi gai horreik uztartzen dauen ordenantza bat izango da. Ez da mundu guztia posi geratuko, baina behar da. Urtiak daramatzagu, izango gara Gipuzkoako 10.000 biztanletik gorako ez da izen bat herri da zen, 15 eman, ordenantza barik dauen bakarra. Eta gaur egungo funtzionamenduarekin alderatuta, emango bene aldaketa esanguratsuenetakoren bat? Aldaketa esanguratsuenen bat, ondionez gara jarri ordenantza egitera, egingo dugu, gure ikuspuntutik batez ere, maien kokapena. Maien kokapena, kopuruak eta nola errespetatu behar dien esaten dotzutena. Herritxarrak nondik pasatzeko eskubidea dauken. Lortzen baldin badugu guzti hori uztartzia ordenantza proposamen baten, ordenantza proposamen hau gero jarriko da berriz ere herritxarren eta ostalarien eskuetan, ez? Eta ekarpenak jasoko ditugu berriro. Baina, esaten dotzutena bada egingo dugula. Haindu gauen hori beharrezkoa da, eta gure lana da haintzen dana egitea. Eta egin bida. Eta nola barkatu, nola plan estrategikoan dauen, eta joan behar garen gauzak itxen bai edo bai, hori da bat. Hori ere iritsiko da. Okei bat, eta urrengora pasoko gara. Dira, Maider Morraz, eskertzen dizugu, gurekin egoteko etarte haue hartu izana, urrengo batera arte. Eta ikusentzuleak, zuei zer datorren astean zein herriren txanda izango den gogoratzea. Datorren astean Bergararen txanda izango da, eta hemen solaskide izango dugu Gorka Artola, bertako alkatea. Eta astero esaten dizuegun moduan, kasu honetan ere izango duzue zuen galderak, proposamenak, kezkak gurera bidaltzeko aukera. WhatsApp edo Telegram bidez egin dezakezue 688-699-0007 zenbakira idatzita, edo beste aukera bat izan daiteke berriak abildua goiena.eusera mezua bidaltzea. Era batera edo bestera egin guztiak izango dira, ongi etorriak, beraz hemendik animatzen zaituztegu horretara. Eskerrik asko eta datorren astera arte.